Enrique Villar. Enrique Villar, Muebles Pablo. Batez ere, Enrique zuelako metodo de lectura rapidako zera bat, metodo bat, eta hor zuen numero editorial bat. Problema, garai hartan, Frankoaren garaian zen, zerbait publikatzeko eta numero editorial bat behartzen dula, eta gu hor sartu ginean azkenean, lectura rapidako metodo baten zeraren babesian edo sartu ginean, eta holaz izan kontua, Eta hasierako taldea, baziran batez ere Ibon, Ramon, Aresti, eta gero ni azken sartu nintzen taldea. Hori talde finko bezala. Enrique Villarrek infrastruktura ematen zigun, ez bakarrik argitaratzeko baimena, baita ere bere etxeko garajea zen leku batean bulegoa. Infrastruktura Enrique Villarrena zen. Garajeak eta bilazutik zuen izena, beraz, ondo hasi ginean. Bai. Neri iruditzen zait liburuaren pixua batez ere Ramonen eta Arestiren azala. Ibon zan gure euskaltzaindia partikularra. Bai, ala zan. Eta bani taldeko bat, ez genuen oso banatua, baina lan zehatza, ez ideak eta hori, lan zehatza Ibonek eta Bilok egiten genuen. Proba zuzenketa guztiak, danak, absolutoki danak Bilok egiten genuen gabaz. Gabeko, amabietatik goizoko ordu bitan, idiuretan, bukatzen genuen, bere etxian betian egian. Nik lan egiten nuen, ateratzen nintzen 7 edo 8, Ibon ikasten ari zen. Eta hor, tiko horrela. Horla zuzendu genituen lur editorialeko liburu guztiak. Eta bestia zen saiakera. Batek zuen izena nizgotzen, eta besteak astapenak. Eta hor, sartzen zen soziologiaren astapena, hor, ensaioak sartzen ziren, bi atal horiek zeuden. Eta literaturarenean berdin argitaratzen genuen poesia edo novela. Poesia, batez ere, bai. Enrique Villarrek zituen, infrastrukturatik aparte, zituen kontaktuak Madrilen. Eta orduan, diseinua Alberto Corazonek egin zigun, noski debalde egiten zuen, eta bere diseinua da, Elsaxelen hortik kanpo gelditzen da. Lurrek zeukan konpromiso nagusi bat, eta zen euskara batuarekin. Hori ezinbestekoa zen, eta gu ginen bakarrak momentu hortan euskara batuan argitaratzen genuela. Hori oso arriskutsua zen, ze euskara batua gehiago zetorren eskerretik, eskuinetik, baino jatorria da batuarena. Guk argitaratu genduen guztia batuan, eta argitaratu genduen batuak zeukan duen lehenengo hiztegia. Batasunaren kutxa. Batasunaren kutxa, Arestirena zana berez. Eta zuk eta Quintanak eskua sartuta. Baina bai, jarrera politikoa orduan oso korapilatsua zen. Guk esaten genuen orduan ginela lehenengo argitaletxe laikoa. Itxaropenak ere ateratzen zituen, liburu batzuk. Baina lurren liburuak ez ziren liburu dendetan saltzen. Batzutan egoten ziren, baina arpide dunez zabaltzen ziren. Gure altxorra arpide dunak ziren. Eta jasotzen zituzten guk ateratako liburuak berdin, hiztegi bat, edo Arestiren poema liburu bat, edo danadalakoa. Arpide dunak, korreoz jasotzen zuen etxean ale bakoitza. Eta autofinantziatzen zen, aurreko liburuakin pagatzen genuen, dirua orduan jatzen genuen, gorrengoa pagatzeko, eta hola peseta bat ez zuen inor jarri, nik uste, eta hola funtzionatzen zuen. Azpiegitura Enrikek eta gainerakoak gure lana. Eta ordaintzen genuen suplemento de idioma extranjero. Euskeraz zarautzen argitaratzeagatik. Eta bere logika zeukan, ze orduan, noski etzegon digitalizatua, eta langile batek pasa behartzun tekstua. Eta etzegon inor euskerazko tekstuak pasako zitunak gaztelerazkoa balira bezala. Orduan jo bertzuten letras letra, alemana edo inglesa balitz bezala.
eta ordaintzen genuen suplemento por idioma extranjero, ez dakit noiz arte. Taldea nekatzen juntzan. Etzan erresa bakoitzak bere bizitza zeukan, orduz kanpo egin behar ziren lanak, taldea lasaitzen juntzan. Eta Aranburu Altunak, hau da, nere berzioa. Engainatu zituen bai Ibone eta bai Ramon. Engainarrezak gian, Bueno, liatu. Ramonai esan nionean hori, Ramonek esan ziren, ez nahiz guatzen baino sinisten dut hori izan ditekela. Gauza da, Aranburu juntzala bulego hartara, eta esan zula. Arantxak esan dit, fitxeroak hartzeko. Fitxeroa zan gure altxorra. Eta eraman zituen fitxeroak. Eta handikan ordu pare batea edo, Enrique Bilarrek deitu zian, eta esan zian erderaz, Enriquek ez zuen euskaraz egiten, esan zian, badakit zer esan behar didazun, baina entzun nahi dut. Zuk esan diozu Aranbururi fitxeroak hartzeko nik, Aranburu fitxero. Ez, Aranburu ditu fitxeroak. Eta hor hartu zuen Aranburuk liburua, eta Ramon eta Ibon momentu batean ibili ziren inguru horretan, Enrique eta Bilok ez. Baina Arestik osasun arazoak, baina diru arazoak ere izan zituen. Fondo editoriala saldu gendun. Saldu genion uste dut enitzen ni tartean, nik Enriqueri baietz esan nion, Mujika Arregik erosizun fondo editorialura uste dut. Baina saldu genula bai, eta dirua zuzenean Arestiren gana jontzala bai. Ez kontratu, ez egile eskubide, ez. Eta, bueno, eta zuketan zenbat gau pasa ditugu, izako laurak artez proba zuzentzen, eta gazto peseta bakar bat ikusi, noski, osea, hor, diru kontuk eta etzeon, da ez eskubidek ez ezer, publikatzen dituen liburuak, uste genuelako, horien berak genuela, eta kitxo, Enrique Villar. Enrique aurkezten zuen. Mago bat zan, prezioekin eta tiradakin, da tamainoakin, da Daño Internacional del Libro, eta horiedanekin jokatzen zuen, hau sartzeko, orain hau sartuko dugu, eta hola, bai. Gero gainera, Enrique Villarri nere ustez, hendikan bizi da, ez den nik traturi berarekin, baina netzaio aitortu egin zuena. Ez, hori egila da. Bai. Ura gabe ez genuke argitaratuko. Bera negoziotatik zetorren, bazekin zer egin behartzan, eta berak egiten zuzeko. Hori izan, horregatik berdintzan, soziologia, politika, edozein gauza euskaraz egindakoa, horrekin frogatzen genuen euskara gai zala. Eta hori joan saiakera... Azkagu batea ginean, kuriska sorta zegoen. Bai. Eta, klaro... Eta frantziskanoak. Hori da, eta jakin, eta, bueno, jakin geru gainea. Jakin geru, bai. Gu baginean konsienten nola baite, beste zara batean sartu gine. Hala ez gendula zer ikusirik ordu arte intzan kontuarekin. Bai. Zensuraren bidez, kalekua gantzen duen, bueno, liburo askotan esan ziguten, bueno, Enriqueri zensuratik, esto, lo que queráis, pero, claro, más de 1.000 euros, bueno, 5.000 pesetas, o 1.000 pestanedo saltu behar zen duen. Hortik gora, nahiz una publikatzen ezaketen baino, claro, prezio zea tan ni hablar, hori zan, asko zan, hori, bai. Hori asko zan, Con todo mar, sí, pero claro, en edición de lujo. Hori zan politika momentu hortan, guri tokatu zegoen momentuan, Ministerio Kulturaren politika hori zan, bai. Hori biltzen ginen, ez da, bai. Prezio garestiak jarri dendetan, baina subskriptorei asko zen merkeago eta 180, gutxinez, edo 80 subskriptoretan juten zen. Eta horre bagendun zera bat. Osea, jendiaren gana ez ailegatzeko moduko liburuak inbartzen dituen, bestela, zentsura, segituan zetorkizun. Nik ez dakit nola, ez den begiratzen ez dakit nola ikusten gaituzten, baina nola ikusten bagaituzte, nahiko, ez du esaten guapua ginenik. Esaten guapua ginen. Dana da, guretzat, momentu hortan zea, okerrena izan zen espainolismoaren kontua eta espainolistak, eta horrek eundoko lan eman zigun. Horrek eundoko lan eman zigun. Bai. Zonek kagarria zen, demostratu behar denbora guztian, ginala edo, bueno, ez dakit ze, baina, besadez, bai. Nik gerostikan, hitz hori guretxean debekatua dago. Niretzat da tako izugarria. Zatik eman zigun sekulako lana.
eta gero inguruko jendearekin, eta egia da ere bai, hori beste kontu bat da, baina sasoi hartan nire ikuspuntutik, ni familia abertzale batekoa naiz, baina etzizun inungo osperik, antzekorik ematen gu sartu ginen saltzatan sartzeak. Zatekan, zinen saltzatan sartzen. Eta, etzenun saltzatan sartu behar, hori izan gauza bat, etzizun, liburu bat idatzi duzu, euskaraz, enfin, horrek etzizun ez dirurik, ez osperik ematen. Gero bai, gero azaltzen zea, gerora, literaturaren historiaren liburutan olako argazki batekin.